Jose Maria berarekin ja aukioten harremana izan zen Geria Berrien eta Euskal Zaindeako argitalpen ardua du moduen. Beraz, aurrera oso neban auki harreman ondirik eta beti entzundako guzo haiek. Bai Mikeleri edo Justori edo Kristiniari. Eta orduan, dato konkretorik edo zintzot ezkini. Badau, edo zer esotarako prest zegoen Andra Bazan, Andra miresgarri bat, zenti hortan lanerako, beti prest zegoen persona bat, eta edo zen lanerako. Azkenin, ez da, ez nik euskeran ez, orduen lan rabarran moduen, basorako zen kalerako. Hoizan, jente horren meritorik handizena, edo zer esatarako prest zegoela eta edo zen momenturako. Lanera, seguro, askotan gaupasa ina, baina ez gaupasa errekota erran, ezik eta beste gauzaltan gaupasa egin ondoren jongo ziren. Gizaue, nik ezagutu neban izan, ja beren azkenengo urtietan, eta berak eta ganera emote ban segurtasun hori.